salatzean arrazoia da Eusko Jaurlaritzak administrazio publikoa dan hizkuntza politika salatzea. Asteburu hontan zehar hezkuntza eta osakidetzarako azterketak egingo dituzte, eta badakigu osakidetzan euskararen balorea 100%koa izango dela, osakidetzan badakigu hizkuntza eskubideen urraketa zelakoa da, behar izan urteko txostena ikusi esker badakigu osakidetza dela salaketa gehiagoaren administrazioan ataletako bat, eta Jaurlaritzak horren aurrean neurriak hartu beharrean, landeia publiko honetan laga dago argi, ez dakala asmorik euskalduntzeko, euskaldunen eskubideak betetzeko urratsak emateko. Osakidetza euskalduntzeko planak 20 urte bete zituen, eta Jaurlaritzak berak onartu zeban plan horren porrota, eta hori onartuta be jarraitzen dago politika bera itzen. Gaurkoan nahi dugu salatu, osakidetza jarraitzuko dabela, osakidetzaren hizkuntza politika bide beretik jarraitzuko dabela, euskaldunen hizkuntza eskubideen urraketak bere horretan jarraitzuko dabela, eta euskararen modetzen balioa Euskal Herrian gutxaren urrena izango dela. Horren aurrean guk uste dugu, euskalduntzeko benetako plana jarri behar dirala abian, neurriak hartu behar dirala, eta euskarari lehentasuna emonez, osakidetza gutxika euskalduntzeko eta urratsak emoteko neurriak hartu behar ditzuela eta konpromisoa hartu behar dela Jaurlaritzak. Bi pankarta biztarazi dituzue barruan, arazorik izan duzue edo? Bai, pankartak ez da bide moralarrik iraun, bertako... Baina jarri dituztenek ez dute gero... Ez, hemen dauzea gurekin, ez da bestelako arazorik ez.